Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoa Xaloa Telebistako estudioan grabatuko dugu eta ikusiko duzuen bezala lehenbiziko atalean gurekin Mikel Altzuart izanen da, berak arraultza ekologikoak ekoizten ditu eta nekazaritza ereduaz, kontsumo taldeetaz, eskolateko jangelataz eta beste zenbait gauzataz solastuko zaigu Mikel, ondotik Miren Meoki izanen da gurean, Baztango udalako hondakin teknikaria, eta Mirenek ere zenbait gai baditu garrantzitsuak solasteko, eta azkenik saioari agur esateko gurekin Josu Sarobe, Nafar Gobernuko albaiterua izanen da. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan Xaloako platoan, lehenbiziko atalean Mikel Altzuart dugu, badakizue bera, Dutaren Muno arraultza ekologikoak ekoizten dituela, Arizkundarra, eta Mikel, badakigu irailean sartzeakin batera, gurpila segidan buelta hartzen du gurpilak, eta ikasturtea hasia dugu, eta ikasturtea hastearekin batera, eskola asko, jangelak, eta beti ere, lehendikan, garrantzia handia ematen ari zitzaion ere, produktu ekologikoak jangelatan sartzea, eskaintzea, eta ez bakarrik jangelatan, eskolako jangelatan, baizik eta edo horren jangelan edo etxean, eta ez dakit, Mikel, zuia esperientzia handia duzu, sektore ekologikoan nola dago gaia, nola ikusten du gizarteak orokorki produktu ekologiko horiek? Eskoletan eta jangeletan lehenesten hasi dena azkeneko urte oketan eta hortarako urratsak ematen ari dira bertakoak eta ekologikoak, ez? Eta, zenbait eskoletan eta batez ere Iruñe herrian haurtzaindegietan edo aurreskoletan, hobeki erranta, ez? Aurreskoletan 10 eskoletara kontratua dugu 10 eskoletara eramateko, gertatzen dena aurten bat uste dut obretan dagoela momentuz bederen, eta orden 9 eskoletara eramaten dugu Iruñeko aurreskoletara. Eta bai, aurreskoletan, badakizu aurre txikiak izaten direla, eta guraso gazteak, eta bai gerota jendarte bat, kontzientziatuago edo sensibilizatuago dagola elikadurarekin, denok dakigulako osasunean oinarrizkoa dela elikadura eta pertsona baten hazkuntza egoki bat bermatzeko, egoki elikatzea bezalakorik ez dago, eta orduan hori ezkontzen balin bada, bertako ekoizleen ekimena bultzatuz eta lagunduz, bertako ekoizleak eta bertan lurrarekin lan egiten duen jendea ere bai osasunaren bertze zutabe bada, beriunten ez balin badugu jendearik lurra lantzen duena, urrunduko gara hirietan bezala lurretik, eta lurretik urruntzen balin bagara iparra galtzen dugu eta jendarteak ez du etorkizunik. Bai, hori da, azkenean, ekologiko hitza pixoat matizatu beharko zen, zer eta azkenean badakigu ekologikoa gaur egunean, zarete batzuk bai lurrari lotuta ekoizpen ekologikoa egitazko egiten duzuenak, eta beste batzuk aldiz, zigilu ekologikoa dutenak, baina ez egit filosofia ekologiko horretan ongo ez zirenak, ez? Bai, egia da, ongi erranduzu hori ez, ekologikoa berez zer den, hitz hori ez da nekazaritzari dagokion hitz bat. Organikoa izanen zen hurbilagokoa nekazaritzatik, baina azkenean araudi bat sortu zen Europa mailan eta araudi horren barnean sartzen dena, onartzen da produktu ekologiko gisa, bertze batzuetan deitzen diote biologiko edo organiko, ez? Baina, eta egia da, horrek zigilua da arau batzu dira.
Garbi da, nekazaritza eta ekoizteko moduak eta ereduak asko zaratago da zilez. Eta gaur egun garrantzitsuena da hori bezain bat, sano ekoiztean edo zure eskura dauden erramintak erabiliz produktu kimikoak hondakinak uzten aldituztenak elikagaietan ere saiestuz, bertatik bertara ekoizte hori, dela zentzu gehiena duena une honetan eta alde guztietatik hori bultzatzen ari da, gertatzen dena da kontraesan handiakin, hirietan konzentratzen ari dela kontsumo hori, kontsumo urbanita da, eta gero eta arrisku gehiago dago hurbiltasun hori baino aniztasuna, kontsumitzeko produktuen aniztasuna nahi izatea eta badakigu lurralde bakoitzak dituela bere ekoizpenerako muga kulturalak eta muga agronomikoak ere bai, ez? Orduan, baztan batean ekoiz dezakeguna, seguraskire, orain ekoizten dena baino aize haunitz gauza gehiago izaten aldira, baina gaur egun Nafarroan ekoizten diren produktu ekologikoa haunitz izanik ere, hirietako konsumoa askoz ere gauza gehiago exigitzen ditu edo nahi ditu edo eskura nahi ditu, hain zuzen ere hori erosteko gaitasuna baduelako, ez? Baina eskoletan hartu den bidea eta oro har, hemen lehenesten dena gehien bada hurbiltasuna. Bai, hurbiltasuna eta hurbiltasunaren horren barruan sartzen gara gizartean orokorki edo populazioaren ikuspegian, geroz eta tratu hurbilagoa, osamenta zuzena azkenean ekoizle eta eroslearen artean, pixko bat kontsumo taldeen bitartez edo zuzenean harremanetan kontsumitzailea eta ekoizlea elkarrekin kontaktuan jarri eta tarteka banaketa batzuk egin eta tendentzia hori da ere, ez? Bai, ekoizle berriak nola kokatzen aldira, ez? Hau da, Europatik heldu diren normatiba arauak eta betekizunak, administraziotik heldu direnak zailtzen du pertsona bat nekazalgora hurbiltzea hain zuzen ere betekizun sobera direlakoz pertsona baten bizitza eramangarri egiteko, ez. Orduan, karga hori ez da txipitzen, administrazioaren begira eskatzen den burokrazia bera, orai berean ere haurreskolekin hasi gara guztuan eta faktura elektronikoa egiten dugu eta kurso bakoitzean aldatzen dute programa, faktura egiteko beste formatoa dago eta beti arazoa sortzen dira. Orduan, gauza horiek dira gaur eguneko errealitate digital horren aldeak eta merkatuari begira berdin eta lurraren muga ere hor dago, lurra pribatua den bitartean eta merkatuak agintzen duen bitartean nekez egin daiteke nekazal garapen oso bat eta alferrik ari gara nekazal Europako politikari begira zeren aspalditik sartu garen dinamiko horrek ez du deus ekarri, honik ez du ekarri, hau da, diru laguntzak banatzeko egina dago eta pixkanaka desagertzen ari den eredua. Eredu berria eraikitzea asko zailago da, baina garbi dagona da bertatik bertara ekoiztea dela eta hor oinarria da baratzea eta konsumo taldeak eta baratze horrek lagunduta egon behar du bertze ekoizpen aberen proteinekin eta bertze ekoizpen batzukin, baina hori adibidez iparraldean indartsuago dagoen nekazaritza gazteak ari dira nolabait ere bide hori hartzen eta hemen zailago da zeren hurbileko konsumo hori herritarra behar du izan. Hau da, bertako kontsumitzaileak ekoizlek hiriendako ekoizten dugu, ez? Eta hirietako konsumo taldeak ez dira hain errez auzoetan lortzen dira, baina egonkorrak izan daitezen kostatzen da. Nik adibidez, gehien dramaten konsumo taldeak baditu urte haunitz,
baina 200 lagun izatetik 6-7 lagun izatera pasatu dira, ez? Orduan, ja bere funtsa galdu du. Honek garbi dago, evoluzio horrek erakusten dakune da desagertuko dela, ez? Bertze talde batekin hasi naiz orain dela urte batzuk, baina auzoetako ez da erresa egonkortasuna mantentzea. Eta, karo, eredu horren barnean sortu behar den ekoizlea, lan egin behar du bertako, saiatu behar da bertako komertzioekin, balin badu, zeren bertako komertzioekin lan egiteko baldintza sanitario batzuk ere bete behar dira, registro sanitario delakoa, eta bertzenaz aukera du, zuk eran duzun, salmenta zuzen hori eta merkatuak, ez? Herrietan egiten diren merkatuak, eta merkatu horiek indarra har dezaten. Zer pasatzen da? Hemen eskualde honetan merkatuak turismoari begira egiten ditugu, ez? Eta kanpotik heldu den jende horrek zerbait erosiko duelakoan, ez? Baina zailago da bertako herritarrak merkatu horietan erosteaz. Baina, bueno, eta gero bertze gauza bat duguna da, bertze kontrasen handi bat duguna da, azkeneko urteetan komertzio txikiak ez dutela ordezkapenik, ez? Erran edo, barazki hirietan eta herrietan barazki dendak edo elikagai saltzen dituzten dendak gero eta gutxiago direla. Ja, kate handiek edo bertze marka handiek hartzen ari direla eremu gehienak, eta hor bai ez dagoela tokirik ekoizle txikiendako. Orduan garbi dago urte batzutan iraungo duela edo irauten alduela eredu honek, baina etorkizuneko bertze eredu bat behar dugu. Bertze eredu bat ez dena Europatik abiatzen balin bada, eta delegatzen balin badugu botere eskumenak eta politika bertzen gain, eta hori egin dugu, abandonatu dugu subirautza, politika, erabakitzeko eskubidea, eman diegu, eta ondorioak izango dira, haiek erabakiko dutela politika mundu osorako, eta orden haiek erabakiko dute zer janen dugun, eta nola biziko garen. Eta hori ez badugu nahi, behar dugu bertatik hasi egiazko politika egiten. Bai, zuentzat ere ekoizle txikientzat ez da erreza, ez? Azkenean badakigu ekoiztu behar duzue, gero zuek normalean ere banaketak ere saiatzen zarete posiblen heinean zuek egiten, distantzia ez oso urrunetan, baina beti ere badakigu produktu freskoak ekoizten dituzuenak, berme bat badula produktori, eta banaketa edo mugimendu horiek maizin barra direla, eta horrek denbora suposatzen duela. Orduan azkenean, zirkuitu labur hori edo kilometro zero esaten dena pollita da, baina gero egunak ez du ematen denerako aixa, ez? Bai, hoi da, karo, beire, Xoroxin erratian entzuten ibili naiz lanaren kultura ari buruz, ez? Eta orduan hemen dugun lanaren kultura. Egia da, nekazaritza badugu lanaren kultura bat, non derrigor egun osoa lanean pasatu behar duzu. Baina adinarekin eta autonomo bihurtzea edo nekazari bihurtzea kultura horren barnean sartzen balin baduzu, ohartu balin bazara, ez duzula astirik, ez duzula denborik, persona soziala izateko, gizaki soziala izateko, edo aisialdiko onurak zure ganatzeko, persona bezala formatzeko, edo harremanak egiteko, eta, klaro, superheroiak ez dugu izan behar ere, erran nahi dute, bai, auta hura eta gainerakoa eta denak egin behar dituzu, ez? Eta orain ikusi dugu urtekin, horrek bere zailtasuna dituela, zeren egutegian ez dago egunik libratuko duzunik, edo ez dago, ordan gauza horiek eskatzen dutena da, ekoizlearen lana, edo ekoizpenaren lana hausnartzea eta nola egin behar den, ez? Ni personalki lehenagoko nekazaritza eredu familiarra galdua dago, familia aldatu da, eredu hori ja ez da existitzen, eta ordan nekazal eredu familiarra hitz egitea ja da iraganaz hitz egitea. Horren nahi bali badu etorkizunaz hitz egin, ez dugu eredu familiarraz hitz egin, baizik eta norbanako ekoizlearen eredua martxan zen alduen, edo eredu kooperatiba txikien eredura jo behar dugun. Non persona batzuen artean eramango den lur baten kudeaketa eta hor sortzen diren ekoizpenen banaketa eta salmenta
eta elkarrekin eman diezaiokete inguru horri bizia, eta elkarri bizia eman ere, lan honek duen ikuspegi esklaboa kentzeko behingoan gainetik eta bihurtzeko lan desiragarri bat eta edozeinen eskura egonen den lan bat. Oso ongi, Mikel, ikusten dugu, danari buelta bat, hausnarketa garrantzitsu bat behar duela, gizartearen esku ere badago, eta azkenean gizartea eta nekazaritza eta beltzantza eskutik joan barra dute, danon hobe beharrez, eta zuri eskerrak eman ere, zarpen guztiak emategatik, badakigu luzaro solastuko ginela, baina beste baterako ere utziko dugu. Eskerrik asko. Ba, ez da zeren, nahi duzun arte. Miren Meokirekin gaude oraingoan, badakizue bera, Baztango udaleko hondakin teknikaria dela, eta Miren, beti ere izaten da zer solastu, eta justu oraintxe bukatzear dago ez, ardi bilketaren kanpaina berezia, eta ez dakit, momentuz gero aurrera izango dituzue datu ofiziala, baina ze balorazio egiten alduzue. Bai, kanpaina honekin ja urte batzuk eramaten ditugu, baina egia da urtengoak berezitasun batzuk izan dituela, bilketa puntua eta bilketa sistema nolabait aldatu dugu, eta bai, bihar berian da askapen ardileak entregatzeko azken eguna. Momentuz, erran bezala ez ditugu datu orokorrak, oinik bilketa ez delako akitu, baina bai erraten aldugu balorazio arras positiboa dela, bilketa puntuetan sortzen altzen zikinkerioi saiestu dugulako alde batetik, eta gero flexibilitatea eman diegulako hartzainei ere ardi horiek eramaterako orduan, ez? Bakoitzak moztu ala eramaten altzituen, eta irekia zuen askape nahi edo altzuenean eramateko. Eta ikusi dugunez, positiboa izan da, emaitzak ere momentuz bildu dugunak bertze urtetakoa superatu du, gaiendu du, eta erraten aldugu berri pozgarria dela, eta bide honean egin dugula benpin. Gainaz, hartzaiei epe zabala ematen zitzaien ez, irailaren 15 arte da denbora ez, pixko bat nahizta liatu xamarrak ibili eramateko ez. Hoi da, orai arte zen bakoitza bazuen egun konkretu bat, eta ara teraman behar zituen egun hortan bere ardileak, eta orain bakoitzan ritmora edo moldatu gara. Hasi martxoan ikuste hasi ginen, maiatzan hasi ginen kanpainarekin, eta orai iraila erdira arte izan dut epea. Gaiaz aldatuaz, badakigu ez, gizakiok askotan gauzak gaizkiten dugulikan, gero saiatzen gara zuzentzen, zuek ere hondakin teknikari bezala eta hor sartua zaudetena, badakizue helburua dela azkenean hondakinak ez sortzea. Eta horretarako buru belarri sartua zaudete prebentzio kanpaina batean, ez? Bai, hoi da, hondakinen kudeaketa barnean badago jerarkia bat, eta jerarkian goitiko aldian, hirukiaren goitiko aldian beti dago prebentzioa. Lehenbiziko pausua da, posible balima da benpin, hondakinik ez sortzea, edo aldugun gutxien sortzea. Orduen urtero egiten dugu kanpaina bat prebentzioaren inguruan, azaro aldera izaten da kanpaina hau, Europako hondakinen prebentziorako astea probestuz, eta aurten zabalduna izan dugu nolabait epe hau, eta udaleko atal desberdinetatik elkarlanean ari gara, mai batean, eta asmoa dugu orai irailetik abendua biztartean zenbait ekintza egitea. Eta, horien artean zenbait ikastore hor daude, ez? Bai, asmoa da 3 tailer egitea, lehenbizikoa egina dugu ja, orai baratzeak eta produktibidade handia dute, haunitzetan sobera, bakoitza behar duenerako, eta ikusten dugu jaki haunitz, janari haunitz galtzen dela. Orduen, horiek nola kontserbatu ikasteko, ikastaro bat eman zigun Helbeteko Posadako Belenek, eta bertan ikasi ginuen nola probestu, ondorengo hilabetetarako nola aprobetxatu hor baratzeko soberakin horiek. Badugu asmoa ere bertze tailer bat egiteko, hortan Belenek baita ere erakutsiko dizkigu errezeta ezberdinak sobratzen zaigun janari horrekin, janari hori probesteko, baita ere arras interesgarria eta zentzu hortan ere jakiek edo soberakin horiek xauketa hori saiesteko. Eta aitzinago bertze tailer bat egiteko asmoa dugu baita ere pixkat hondakinen prebentzioaren inguruan, elikagaien xauketaren inguruan, baina zerbait orokorragoa.
asmoa da Elena Cereceda gurekin izatea, eta berak sortu zuen Buruxka proiektua edo, Nafarroa hegoaldean ari dira uztaren soberakin horiek edo uztatik biltzen ez diren horiek itxusiak direlako edo horiek probesteko eta beharra duten jendeari bideratzeko proiektua da eta horren inguruan solastuko daku. Pixko tailer edo ikastaro hauek hurbildu ala emango dituzue datak ere, ez? Hoi da, informazioa izan duzue, sare sozialetan eta komunikabideen bitartez difusioa emanen diegu bai. Eta azken gaia bezala, miren, badakigu ez, zoritxarrez, badakigu plastikoak ze kalte hartzen dituen ez, inguru giroan, itxasoak nola dauden plastikoz beteta, eta horren inguruan dekretu ezberdinak ateri izan du dire, eta garbi dago, geroz da plastiko gutxiago erabiltzen dela ez. Bai, gure helburua bai da plastikoen sorrera murriztea eta ildo hortan 2018an Nafarroan publikatu zen hondakinen legea eta bertan bai aipatzen ziren eman beharreko pausu batzuk. 2020an debekatu ziren plastikozko bolsak, gaur egun debekatua dago horien banaketa, banatzen diren bolsa guztiak konpostagarriak dira. Eta orain, 2021ko udan, uztailaren 3an bertan, sartu zen indarrean dekretu berri bat, eta bertan debekatzen da erabilera bakarreko plastikozko material hauen edo salmenta. Orden ordutik, debekatua dago Nafarroan plastikozko platerak, basoak, saltzea, pajitak, belarteko bastoitxoak, kafe kapsulak, baldin eta birziklagarriak ez badi ere debekatuak daude, eta nik uste dut bertze pausu bat gehiago dela, eta dugun problematika honen aitzinean badela zerbait. Azkenean debekura jo behar izaten dugu, baina honekin ikuste murriztuko dugun gure itsasoetan eta inguruan dugun arazo larri hau, ez murriztu, baina lagunduko dugu benpin hortan, murrizketa hortan. Esan bildurra ematen du ez, pixko ez gara zentratzen da pentsatzen zertan gabiltzan, gure etorkizuneko ize utziko dugun, pena ematen du ez. Bai, larria da gaia eta heldu beharrekoa bai. Oso ongi miren, zuri ere eskerrak emanez, egiten duzuen lanagatik, gizartearen alde, eskerrak eman ere azalpen hauek emategatik, eta ongi segi, eskerrik asko. Esker milezuei, berdin. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala oraingoan gurekin, Josu Sarobe albaiterua dugu, bera Nafar gobernuko albaiterua da, eta badakizue, iraian sartua gaude, udazkenari begira, eta Josu ezakit, ze berrikuntza edo nobeda ditugu heldu den udazkena neguari begira? Orain egunoketan dituzte ganadero batez ere hartzaileak hartzen karta batzuk, erranez ardiaren zentsua egun behar dela ongi egine, zeren hemendik aintzin beti urtarrilean edo otsailean hartzen duten karta zentsua deklaratzen, ez da beharrezkoa izanen. Hartuko dugu ordenadoren dauden animaliak, eta horren araberean batez ere laguntzak ordainduko direla. Horrek erran nahi du baitu aldeak eta kontra, logikamente lan gutio papeloen aldetikan, bino jendea ajustatu beharko du bere hartaldea ordenadorera. Orduan nire aholkoa da repasatzea aintzineko urtetan, igual jendea repasatzen zuen hartaldea ordenadorekin igual ondoko urtarrilean edo otsailean, horton logikamente komeni da repaso on bat ematea abendu aldera. Batez ere, urtarrilaren lehenerako dena xuxen egotea eta zen batzutan komeni da gainetik izatea zinda, bertzetan azpitik, gero laguntzak kobratzen dire bildotzen araberean. Eta hori, ertenguna, leheno, ganadero bakotxak deklaratzen zuen bere zentsua, eta hoin deklarazioa ez da existituko, baizik eta hartuko dire ordenadoreko datuak. Datu horiek egon berdi albezain xuxen. Bai, eta Josu, datu horiedanak nork biltzen ditu azkenean? Komeni da, biltzekin hazienda, etxera, menditik eta hola, eskatzea ofizinen zerrenda, gudugun zerrenda, eta kontrastatu etxean duen haziendarekin. Eta ez utzi ondoko urterako konponketa, baizik eta batez ere desfase handia balin badago,
komeni da zuzentzea. Gu hau kasotan, bada jendea ez dena manejatzen, ni pasatzen naiz makinarekin, eta makinarekin iten dugu rezenso ditzen zaiuna behala. Orduan patzen dugu dena xuxen, bino jendea karta horrekin erraten zaio jendeari, aurten aldatzen dira gauzak, erten dugu aldeak eta kontrak, eta kasu iteko karta horreri, eta hurbiletikan edukitzea datu horiek. Badakigu beti ere azkenen teknologi berriak aldaketak ekartzen ditu, izanen da artzain gaztea ongi moldatuko dena teknologi berri horiekin, zaharrago dena ez dakit nola moldatzen diren, eta azken finean zuek ere hortarako zaudete, laguntza hori eskaintzeko? Bai, dozen momentuz eskatzen dute laguntza, eta gu batez ere badugu makina bat mikrotxipak kontatzeko, grabatzeko, orduan egiten naiz kuadretara, eta makinarekin hartu dena, eta gero ordenadoren sartu, baina berten duen, importantea da, albezain xuxen egotia. Eta gaiaz aldatuaz, Josu, mingain urdin ere, gaitz garrantzitsua, zein eguretan dago mingain urdinaren gaitza? Mingain urdinena gutxi gorabehera kontrolatuta dugu, lo que pasa es que gero azienda mugitzeko exigitzen da beti txertatuta egotea azienda. Eta exigitzen dugu, 4 hilabetetik goiti, azienda gure txertatuta egotea, eta baita ere, kuadra txertatuta egotea. Hori jendea despistatzen da, eta, karo, baituzte, joan den neguen, txertatu zituzten albaitero pribadoak, behiak, baino, tarte hortan, sortu diren bertze aratzen, behietan batez ere izaten da. Eta sortu diren bertze aratzen, horiek ere txertatu behar dire, nahiz eta horiek etxetik ez mugitu. Orduan, komeni da, albaitero pribadokin egotea, repaso bat ematea, etxeko aratxe horiek txertatzeko, gero bertze dozin azienda libre izateko mugitzeko. Beti ere ezakite, baten bat izaten alda ez txertatzeko erabaki hartzen dunak, edo zuna txertatzen eta gaixotzen dena, ezakit ze ondorio ekar dezake horrek? Principios, ondorio momentuz, ez da eritasun grabe ez da. Eta ez dugu ikusi galako sintoma fuerterik, eta da batez ere eragin ekonomikoa. Orduan, norbaitek ez badu txertatzen, ordenador patzen du restrizione bat, eta horrek ez du mugitzen ala azienda, ez mata direra, ez bizitarako, ez zebadera inorat. Orduan, helburua da, jendeari kaina pixkot eman, alden azienda gehiena txertatzeko, eta azienda txertatuta egotekin, garbituko da eritasuna lasterrago. Bertzena zuzten bali moduan, hauniz azienda, hauniz denbora, txertatu gabe, birusa mantentzen da hor. Orduan gure helburua da garbitzea lehenbailen. Eta garbitzeko lehenbailen, eman behar zaio kaina arteko bezala, eta txertatu behar da albezain azienda gehiena denbora gutienean. Gaur egungo gure COVID-19 honen egoerarekin antzekotasuna badu ez? Bai, lo que pasa es que aziendaren problema badugu kontrolatuago, zen obligatzen aldugu jendeari, logikamente ez da ikuspuntu diferentea, baina niretako zientifikoki beharrezkoa da txertoa. Eta Josu, bukatzeko ez dakit, PAK berriaren negoziazioak edo ze mailetan daude edo nola dijoaz? Bai, egunoketan, urte honetan, dire negoziatzen 2023an aldaketak sartzeko. Momentuz, uste ginen baitaren, inkluso derecho desagertuko direnek, baina azkenean ez dakit aldaketa gogorrak izango direnek. Batez ere, lurrarena, gutxi gora bera hor dago kezka hundiena, ekoeskema ditzen zaiuna, laguntza osoa kobratzeko behar dire gauz batzuk ekstra egit inguru giroan alde batez ere, hor daude negoziazioa hundienak, zer gero bertzenaz ardi eta behien laguntza berdintxu segituko dire, eta baita ere nor kobratuko duen, azkenean uste dut maten du nahi nahi dela honitz, bino ez dela honiz aldatuko, ikusiko da. Eta hartzen duguna, gobernuak orain nahi da autonomiekin negoziatzen, eta teoriaz urtearen ondarrerako atera barko da dena nola gelditzen den. Autonomi edo erkidego desberdinetan, ezagit diru laguntza desberdinak izaten dire edo nola aurre ikusten duzu? Pakean badire bi pilare ditzen zaiona. Bat, lehenbiziko pilaria, eta hoi kasuntan denentzat berdin da, eta hor heldu dire laguntza hundienak, huerten dugu gomo el menu, hoi denentzako berdin, eta gero bertze pilar bigarrena, hoi autonomia bakotxak bere beharraren araberean iten aldu diseinu a la karta, pixko gehiago. Eta kasu horietan, autonomiak pagatzen du erdia eta Europak bertze erdia. Orduan gure horietan sartzen dira PDR ditzen zaiona, daude arrazarena, daude laguntza, gaztendako laguntzak, badire bertze finanziazionekoak eta hori, gero rafasen peligro extinción, horako laguntzak,
Horiek dire Nafarroa eta Europa entartean erdibana gutxi gora bera pagatzen dira, eta autonomia bakotxak bere neurrira egiten dunak. Pilar 1 handien horiek estatu guztiarako berdinea dire. Badakigu ez, Josu, azken finean diru laguntza hauek, PAK laguntza hauek, ezinbestekoak bihurtu dire, ez? Zuek ere ikusten duzue, nekazariek ere ez? Bai, zoritxarrez, hauniz kasutan da gelditzen den diru garbi bakarra. Eta garo, eta baita ere, jakin behar dugu hau sektore bainako fragilea da, gaur pentsua goiti dago, bihar zerria baiti, gero goiti, gero da mugikorra arraz nazie, eta hau da gutxi bera koltson bat fijoa mantentzeko esplotazioa ziren. Hauniz kasutan esplotazioa txikiko lako gora berarekin, bakarren batek suntzituko zen bai. Horrelako garrantzia izan da, beharrezko izanen da ez paper guztioi denak xuxen egitea eta berden bezala betetzea, ez gauzak ongi egitea ez. Beti erraten da baita ere administrazioaren aldetik eta exigentzia handia da burokrazia bezain gehiago kentzia. Eta baita ere, eta badakigu nekazariak daudera nardatutak hainbertze papelo, hainbertze kontrol, hainbertze historio. Gero jaten zara administrazionera eta horiek erte dute, behar dela. Azkenin nekezakigu tartean gaude, alde batetik eskatzen digute exigitzea paperoi edo exigitzen zaio ganaderoai. Ganaderoa normalen enpresa familiar txikieta da eta ez daude prestatutako lako gauzen dako. Eta batzuk erten dute errestuko dutela, bertzeak jatzen dira sobera kontrol direla, horretan ez nire eskutan dago eta zaila da konpontzea bino bai. Ez da hemen bastanen bakarri, baina baizik eta da keja bat leku guzitan, sobera kontrol, gero eta zailago, eta jende hauniz kasutan ez dago prestatuta. Horrelaxe, Josu, besterik gabe beste behin, eskerrak eman azalpen guzti hauek emategatik, eta ongi segi, eskerrik asko. Bale, gorte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta zuen arretagatik eskerrak emanez agurtzen gara. Ongi segi. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.